Gero telefonoz. Probatuko demendik, baina ez badigu entzuten, ez da egit konfiguratzen lortuko duen. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, astelena da, batzuk ajea dute eta bestek, agujetak, gihar minez egongo dira gaur asko. Infusioak, hotza, lavanda olioarekin, irabakiak bromelina, potasio eta magnesioarekin, horrela egin beharko diozu aurre minari. Hala ere uste dut, txapela dela sendagarri honena. Txapela buruan eta korrika munduan. Haurrek ikusten duk egin diat afera, txapela ezarri diat burutik behera. Txapela baduk bena adin barnekua. Eta txapela jantzi du Eneko Agirrezabal Telleriak ofizioz fisika eta kimikako irakaslea, afizioz atleta. 27 urte pasa dira Gipuzkoar batek Behobia Donostia lasterketa irabazi zuenetik. Eta marka hori uste ez zaio merke aterako. Antza denez, gurasoa izin egin zien lasterketa irabazten bazuen Arzak jatetxera gonbidatuko zituela. Orduan Eneko zorionak eta hon egin. Aizue, Enekok irabazi zuen 2019ko egunean behin lehiaketako finala. Ez dakit zer den zailagoa, Behobia Donostia lasterketa ordu bete eta minutu eta 45 segundutan egitea, edo egunean behinean 10 egitea. Bigarrena, Bai. Eta emakumeen artean Nuria Lugeros Diaz izan da azkarrena. Errepikatzeko gogoz geratu dela esan zuen txapela jarri ziotenean. Pilotan Jokin Altunak bere ganatu zuen Lauterriko 2021ko txapela, unai Lasorio 22 eta 20 irabazi ostean, 3. txapela da amezketalarentzat. Final ikusgarria izan zen, lehia ezin parekatu hauarekin. Beraz, zorionak biei. Zorionak. Araboteak beteak ziren, gaztez eta pilotariz, ostatuetan entzun zitaike kantu xaramela hainitz. Lehengo etxe Baina txapelek pixua dute, eta ezkenean asko irabazten dituzunean, lepoa mintzen da. Horregatik agian, Aimarrola Izolak agur esan dio bere ibilbide profesionalari. Izan ere, buruz buruko 4 txapel, Lauterdiko 7 eta binakako 3 bere ganatu ditu.
Olaizola bigarrenak 42 urte bete zituen bere azken partida jokatu zuen egun berean, etxean jokatu zuen partidan, Goizuetan. Horregatik, zorionak zuri abestu zioten frontoian. Baina horretaz gain, joaldunak, agurra, bertsoak, zagi dantza, sekulako festa ospatu zuten. Gontzal Mendibilek abesti pare bat kantatu zituen. Naiz eta zu nik gehien maite dudana izan, naiz eta ni zu gehien maite duzuna izan, naiz eta zuk ni beste inorrez bezala maitatu, naiz eta ni zu beste inorrez bezala maitatu. Begira den bezuetan. Eta larun batean beste frontoi batean, beste txapela, 1200 pertsona bildu ziren Doni Bane Loitzuneko Jaialai frontoian, bertsolaritzaz gozatzeko. Laugarrenez irabazi du Amets Artzaio Santia Hendaiako bertsolariak Xilaba txapelketa, Xiberoa Lapurdi eta Baxenabarreko bertsolari txapelketa. Amets Artzaio San atzetik sailkatu dira urrenez urren Miren Artetxe Sarasola, Odei Barroso Gomila, Maialen Artzaio Santia, Patxiri Artiribarren eta Maiane Txoperena Iribarren. Biriatuko mendira, lore bat eta musu bi, beste bat urte osoko, berso zale maite zuri, muga madarikatu bat, erantzi ziguten guri, jendea anibiltzen da, ito larrian urduri, zuriak ezpaikara beltz, beltzak ezpaitira zuri, ardezadan makila hau, ta mugak bihurtu zubi. Bidasoak ez dezala, beste malkorik isuri, primaderan hiru lore, baietza zibururi. Primaderan hiru lore, baietza zibururi. Gaurko egunez, 2008an, Amets Artzaiozek Iparraldeko bertsolari txapelketaren lehen edizioa irabazi zuen. Ordura arte Ipar Euskal Herriko bertsolariek urteetan zehar Nafarroako bertsolari txapelketan parte hartu izan zuten. Eta 2010an hartu zuen izena Xilaba bertsolari txapelketak. Xiberoa, Lapurdi eta Baxenafarra izanen konbinaketaren ondorioz. Orain Bizkaiko bertsolari txapelketa eta Nafarroako bertsolari txapelketari begira jarri beharko gara. Nafarroako finala iaren 28an izango da, eta Bizkaiakoa abenduan. Bertso berriak jartzera nua, Euskara garbi batian, hitz politen bila ez etorri, hortaz gelditu atian, barruak lasai. Kirola eta bertsolaritza aipatu ditugu. Zer dator orain? Musika. Gaurko egunez jaio zen Cristian Andreu Lapurtar musikaria, Gohiradez metal taldekoa. Eta gaurko egunez jaio zen Anifrid Lindstad, 1945an. Profesionalki Frida Lindstad edo Frida izenarekin ezaguna, suediar pop eta jazz abeslaria da. Suedian hasi zen eta ABBA pop taldearekin lortu zuen nazioarteko sona. Eta zinema zer, orainik ez dugu zer aipatu? Baina aipatuko dugu, lasai. Izan ere, gaur idoia da bilauzkudunek, aste hontako telesail eta pelikulen zerrenda osatuko digu. Eguraldi honekin, sofa, urpoltxa eta pelikula hori plan ezin hobea da.
edo, bueno, goiuri bezala monduta etzaudetenentzat, Bidasoko nazioarteko zine arkeologikoaren jaialdira gerturatu zaitezke. Gaur, Aizpeagoen Aragarekin hitz egingo dugu. Aurten 21. edizioa dute. Ez nago amonduta. Ez, bueno. Logurea daukat. Ara? Horregatik lokanten inguruan arituko gara gaur. Jasoari lokanta bat olatuen oiuek baretzeko gaua itxasoari lokanta bat. Eta gogoratu gaur ez edan, ez eskoziar eta ez irlandar kaferik. Gaur alkoholik gabeko mundu eguna da. Osasunaren mundu erakundeak sustatutako efemeride da. Gure organismoan horrelako substantzien kontsumak eragiten dituen kalte fisiko eta psikologikoez kontzientziatzeko. Bueno, gaur orduan kafea txantxorik gabe. Nik kafea horrela hartzen dute, txantxorik gabe, esnerik gabe, eta azukre pixkatekin, baino aldik eta gutxienarekin. Eskerrak Amaiak eta nik goxaten zaitu egun inigo. Eskerrik izan nahiko duzu. Gaur azaroak 15 ditu eta astelena da. Ongitorri guztioi, bigarren kafe lotiontara. Zuekin suplantazioaren erreginea. Ostiralean nire sarrera hartuta plan ederra egin zuena. Bertako afaria gaur ekarri duena. Eta hor frigorifikoaren gainean bimbo bote bat, bimbo boltsa bat utzi duena. Amaia Resende egiluz, arratsaldean eta ongitorri. Gezurtero. Hogeita 7 urte ditu, baina 72 ere izan zitzaken, justu buelta manda, lokartuta, loti, indarrak aituta, eskas, txakalaldia jota, ahul, ontzaren gauerdiko estularen pareko irriparra atera nahi du eta zaioteratzen. Goiuri ezei zarandia! Jeki, oi hortatik hortara zarrak! Izketan ari zeizoen hau Inigo Asensio Lurbide gaur denok dugu astelena, baina astelena gozatzeko gogoa ere bai, ongitorri bigarren kafe ontara. Gaur, bigarren kafeak 280 ditu arratsaldeak 4 eta 11, azaroak 15 eta hementxe gara Naiz Irratiaren sintonian, zuekin zuzenean gozatzeko. Sometimes I wish you knew, but I disguise the truth. I say I'm happy, but I'm still stuck on no. Eta maite duten tartea abiatu beharko dugu. Prestatu aldituzu, maite dutak. Goiuri ez? Eskas. Maite dutak 3 ez, 4 izango ditugu gaur zen. Nik hemen lantalde aurkezten hasita, ja gure 4. taldekide aurkezteare banuen. Xili-xilik iritsi da, sartu da. Iñaki Lasarekin batera goizean, eta Goiurik esan du kaixo Iñaki, eta kaixo, eta erantzun du lehenago Idoiak. Eta Goiuriren kortozirkuitoa iritsi da, Iñaki Lasa ikusi du, baino Idoiaren ahotsa entzun du. Bai? Izan da, egunon batekin, baino hause bera. Idoia da bilauzkudun, arratsaldeon. Astelenon.
Bueno, telesai gutxi eta pelikula asko dakartza idoiak, baina hori geroxiagok utziko dugu, ze maite duten tarteare egokituko zaio. Zuk prestatu duzu zure idoia? Bai, badaukat. Venga, bota. Nik maite ditut ginko zuaitzak. Zer dira ginko zuaitzak? Dira, abaniko itxurako osto hau dituztenak eta oain hori daudenak eta polipolita daudenak eta seitun erortzen hasiko dianak. Zuaitz japoniar bada eta oain izugarri polita da. Ke polita. Ze gauza guapoa, ze nik beste zuaitz bat karri bar nuen maite dut modura. Karriko dut. Ui ba. Ui. Baina lehenago nahi dut, streamingan zaudeten ontzako ere ikustarazi. Ze, nahiz gauza benola oso zalea, baino, bida, gaur hause nekarren, nuen elkarabanatu nahi, nahi nuen elkarabanatu. Astelena! Zein dago atxonduta? Teknologiekin burrukan? Ui, ama. Inigo. Oso burrukan nabil. Inigo ikusten ari garena da, spray piernas ligeras. Hortxe ikusten alduzue. Bai. Bueno, honek izena du Magnolia Yulan. Edo Yulan Magnolia. Eta oso gauza kuriosoa da, ze perspektibaren arabera, txoritxoak ikusitzakezu. Lorak beharrean, ostoen antzartzen dute. Eta behar dizan argazki konkretu batek, batzuk. Baina asko ikusen dituzunean zuaitzetan, bai, badirudi... Badirudiela txoritxoak direla, ostoak izan beharrean. Hori da, txoritxo pilo bat daudela zuaitzean, eta dien lorak. Kostatu zaizu, goi hori? Azalpena ez da gona izan. Nik ulertu dut. Ui, ete guau. Ai, barkatu goi hori. Agur. Ez. Gorkak idatzi dugu nire gaurko maitu duta horreko larun batean mai ikusi eta haze atxalde politia pasan nuen nire mundura ikusten izango da. Ipuina entzuten. Ipuina entzutena, barkatu bai. Eta hobea saioa amaitu ondoren besarkada handi bat eman genion elkarri. Jo, gora mai dio eta gero dio, inigo utzi, aio, niretzako oparia. Vale, Gorka. Aio. Eta zure maite dutago, Juri? Ba, bida. Ni gaur jo naiz taberna batea, eta zerritzariak esan dit, bueno, zemuz, eta orain berriz lanera, hueltan, zegize, eta pixkat, izketan. Eta esan diot, bai, jo, eta haze astelena, Eta esan dit, bueno, baina horrek esan nahi du, segurako asteburu ona izan dezula. Eta, holexe, segundu baten, ja aldaitu nau. Zer esan dut, bida, egia esan, ondo pasa eta asteburu hontan. Zek ez hurrik esango. Eta orduan jazta. Osa, jun naiz bere gana triste, eta itzuli naiz esan ez. Hori duketa. Eta eguneko menu baten presioan. Oixe. Terapia patu da behuntzea. Hoi da. Eta terapia aipatzen duzunez, aipatu behar dugu, bihar kafeterapia egin behar dugula. Dona Pelleniz Nieto, terapeuta emozionala, etorreko dela gurera, eta zuen galderak erantzungo dituela. Eta horretarako, mesedez, sartu gure Instagram kontuan, instagram.com/bigarrenkafea, eta han estorietan jarri dugu kutsatxoa galderekin, eta noski anonimoki erantzungo ditu donak galderak, izan harremanen ingurukoak, edo emozioen ingurukoak, beraz, zuek bidali eta bihar egingo dugu kafeterapia. Txaienak lurrari erizainari gaxoak Eta zure maite duta zein da, Maider Sendegiluz? Abesti hau, entzuten nahi garen abesti hau, da Anarik atera du bertsio bat, Binu kantarizi amor, Nacho Vegasen abestia dena, beak bertsio bat egin du, eta azkenaldian asko hain ez entzuten, eta abesti honi nahi nion eskaini nire maite duta, eta zuekin konpartitu nahi nuen.
zen herri berri. Banariren binu kantare siamorronekin abiatuko dugu saioa. Arratsaleko 4:18 naiz irratian gara, zuzenean, zurekin, bigarren kafean eta segituan, kantuaren bueltan, Idoia Davila Eskudunekin, hainbat proposamen, telesael, pelikula, eta akaso kotioren batera bai. Eta bada garaia, erreka oso bat edatzeko. Kantatu, maitatu eta dantza, ezin bada ez da gure iraultza, berreskuratzeko dugunagatik, topa egiteko ez bada, botilar horik eta ez badu, uzten kantu bat Espainetan, inoiz ez dezagun sekula ez esan. Kantatu, maitatu eta dantza, ezin bada ez da gure iraultza. Ez badugu bihotzetan odolik, Cabernet Sauvignon bat, bezain gorri eta ez badute mila ez darrik kantatzen, ta denak batera ez da andalertzen. Kantatu, maitatu eta dantza, ezin bada ez da gure iraultza. Bezeroari putak esan zion, artistak bere bakardadean zion. Kantatu, maitatu eta zalantza, ez badu ez da gure iraultza. Entzun berri duzun hau, esan zuen herri batek esan zion munduari, suhiltzaileak suizidari, pizti gautarrak ontzari. Arratsaldeon, Jon Basaguren naiz eta plazer handiz hementxe naiz irratiko beste bat saio honetan. Azaroan zehar, astelenero, Izaki Gardenak taldeko ahots eta gitar jole Jon Basagurenek egingo du beste bat saioa. Beste bat, gure musikarien azukre koskorrak ezagutzeko saioa. Astelenetik ostegunera, arratsaldeko 3:00 4:00 eta zuk nahi duzunean entzuteko podcast plataformetan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. We were singing bye bye Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. Them good old boys were drinking whiskey and rye and singing, this'll be the day that I die. This'll be the day that I die. Astelenero bezala Idoia Davila Eskudunekin edo Pondidoiarekin edo Queen Idoia, nola ditzen diote gure tuizlariek? Queen Idoia? Queen Idoia. Queen Pond. Queen Pond, edo Miss American Pierekin, zen aske mandak izkioke. Bagoaz, hainbat puri-purian diren ikusentzunezko aztertzera. Eta telesaietatik hasiko gara Idoia, baina bakarra dakargu gaur. Bueno, badirelako pelikula asko eta kaso telesail gutxiago, edo, bueno, hor jarri duzulako fokoa bintzat. Bai, aste honetan hainbeste telesail ez ditut ikusi hola atentzia mandiatenak,
eta aldiz pelikulak bai, orduan hortan zentratu naiz gehiago. Lehenengo telesaiakin, hasiko esan dezunez, daukau Movistar Plusen azaroaren 12-tik, osea, ja ikusi daiteke, Epstein Shadow, Ghislaine Maxwell, Movistaran aurkitu dezakezuela Sombra de Epstein, Ghislaine Maxwell bezala, ekainen pikok estrenatu zuen, eta oain Movistara iritsi da, eta jarraitzu, Ghislaine Maxwellen, pixkat esplikatze digu zein dan. Dala, izan zala Jeffrey Epsteinen neskalaguna. Eta aztekin antza, Jeffrey Epstein izan zen, pertsona influentzera dut, baino boomerena. Wow! Baina influenzerrak gaizki. Bai. Boomerren influencer txar bat. Bai, bazukan sare bat hor prostituzioana eta kartzela sartu zuten 2018, ez 2019, eta seitun bere buruaz beste intzun, bere zeldan. Bueno, hori esaten dute. Hori esaten dute. Bere buruaz beste intzula ez dakit, ba. Eta, Ghislaine Maxwellen figura ez dugu hainbeste ezagutzen, baino bea esateuenez horren parte ezan. Itezitun neska gazte horiek beak errekurtatze zitun, hori esate dute, eta itezien entrenatu bezala bide horretan sartzeko. Gauza da, pixkat zehazteko, Epsteinek adingabeko neskak hartzen zituela, eta bazuela beak irla bat, eta irla batera eramate zituela, eta hasiera batean engainatuta bezala, konpainia bezala, masajista bezala, eta gero, jazarpen sexuala jasaten zuten neska gazte hauek, eta badira, ez dakit, ustet, 30-tik gora, salatu zutenak Jeffrey Epstein, eta hori, esaten zuten Ghislaine Maxwell, bere neska laguna zela, eta berak antolatzen zuela guzti hau. Honetan sartuta egon ziren Bill Clinton, Donald Trump, Woody Allen, Inglaterrako Andrew printzipea, eta orduan zerrendan, Andrew? Zer? Eta esateu Ghislaine ekitezula pixkat detektatu olako neska gaztek behar bat bazeukatena, eta eskaintze ziren behaien mezenas bezala izatea, bazeuden artistak, egoin masajistak, igual ezintzutela kurtsillo ordaindu, eta esate ziren hortaz ijoaztela, eta gero prostituzion sartze ziren. Eta okerezuanago, orain berak ukatzen du. Maxwellek esaten du beak etzuela Epsteinen alderdi hau ezagutzen. Eta epaiketa oain da uzete, seitun, oain udazkenen. No, they're not young girls, they're children. You can see tiny pinholes on the wall, and that's where the cameras were. Ghislaine Maxwell and Jeffrey Epstein are untouchable until it all came crashing down around them. Then Jeffrey Epstein was found dead in his jail cell. Ghislaine Maxwell disappeared. Bere figura hainbeste zan ezagutu Netflixek ateazun dokumental hortan, bai aipatzezala beha hortzela, baina ez dakigu oso ondo zein dan dokumental horren bitartez. Eta orduan hemen pixkat sakontzeu bere figuran, baina momentuz lehenengo atalatea da, ostiral hontan ateako urrengoa, eta momentuz ezagutu du pixkat bere infantzia, bere aitak bere gan izan duen eragina, orduan oaindikan asko ez dute sakondu bere figuran, pixkat baita berriz zentratzeia beste bere aitan, pixkat bea ulertzeko zeatik da nolakoa. Beraz, ezin dugu maratoia egin. Momentuz atal bakarra dago, eta ostiralero berria dukiko dugu. Honen inguruan ez da behatu genuen. Bai. Eta iritzi denetakoak genituen, norberak ere segun telesaia ere, genituen desberdinak ez. Baina atzoko behobia Donostitik, natorla maratoilari. Bata ez teatro, Juri. Pentsati maret. Bueno, Idoia eskerrak zuzaren hemen, porque... Bueno, badaukat beste bat, baina ez da nerea. Zina. Amaiarena. Ui, beldurra. Amaiak lehen Aimarrola izolari, Neimarrola izola ditu. Izan txistea. Ez gaizki ulertu. Baina txiste izan ziteken. Bueno, jaraituko mesedez. Bai, telesaiak alde batera utzi eta zineman murgilduko gara, Idoia, ze hemen badira, hainbat eta hainbat proposamen, bat asteko aretuetan, joandako ostiralean, azaroaren 12an estrenatu zena, The Sparks Brothers. Bai,
Edgar Wrightek zuzenduen dokumentala da, eta protagonistak dira Russell eta Ron Mael, Sparks anaia bezala ezagutzen dianak. Eta, bueno, dia Sparks taldeko sortzaiek eta pixkat buru kreatiboak talde hortako 70ko hamarkadan sortu zen talde bada, eta oso ezagunak ez dian arren, dokumentalen esatean bezala, zure musikarik gogokoenak dira. Ze ona. Belaunaldi asko inspiratu dituzten musikariak, ez? Bai. Are you brothers? We are brothers. How did you first meet? We are brothers. Music at its best, you hear it and you go, oh my God, what is that? It's insane, but it's fantastic. Each time you'd go to the rehearsal, there'd be something new. Trailerren ikusi daitekenez, ez zuten nahi bakarrik busto parlantek izatea, eta Wrightek hori lortzeko sartu ditu artxibuko irudik, ikusi daitezke anaiak telebista saioetan aktuazioak eskaintzen, elkarrizketak, bideoklipak, eta gero kolaxa eta animazioa eta stop motiona baita erabiltzen ditu, behien ibilbideko momentu gogoangarrik irudikatzeko. Sparks is way more prolific than all of the artists we consider to be the greatest in the world. They sort of set a template that a Beatle would pretend to be Ron. That's amazing. They were taking all their creative Horrek uste diteu batzuk, Beck, Flea, Weird Al Yankovic, Alex Kapranos, Mike Myers, George John Moroder, pila bat. Baina hemen agertzez dian nahi baita influenzia zieten. Egin arten, ABBA, Queen, Devo, York, Blondie, naizta ez ezagutu Sparks, ne ustez interesgarria dokumentala ikusteaz, ezagutzen diteun beste talde askon gan influenzia izan dute. The lineage goes back to them. Still are waiting to get paid back for that. Why have you resisted doing a documentary until now? We didn't want to do the standard documentary full of talking heads. It would become too dry. Puri-purian daude horrelako dokumentalak, ez? Musika talde bat hartu eta dokumentala sortu. Zait, iruditzen zait azken aldian asko egin direla. Bai, estaren behintzat bai. Bai, esango nuke. Igual zer gaude, pixkat nostalgiko. Ez dira zu erantzuko, bale. Ez dakigu. Nostalgiko, ez dakitze, hauek jarraitze, hain dikan sortzen. Ezin zaigatu, hain zinen baita sartu dira. Saiatu zian duela urte batzuk baita, baino ez zonkoa jatu behin proiektuak. Baina hain lortu dute Anet filman gidoia behina da, eta musika guztia behina da, behiek sortutakoa, eta Kansen soinu banda honenan saria lortu zen. Frequently asked questions about Sparks. How many albums are there? 25 albums. Are you brothers? We are brothers. How did you first meet? We are brothers. Eta gero, aipatu Edgar Wrighten beste pelikula bat ostiral hontan estrenatzeala, beldurrezko zinemaldine hontzan, Last Night in Soho. Tope da baita Edgar Wright. All pop music is rearranged Sparks. That's the truth. There are throwaway riffs that other bands have built whole careers. Partxe duzue, lehenengo zinema proposamena, The Sparks Brothers, aretoetan, azaroaren 12an, joan den ostiralen estrainatu zen, Edgar Wrighten dokumentala, eta norbaitek, aste honetan Edgar Wrighten doblete egin nahiko balu, Last Night in Sohorekin izango du, ez dakite kartelera guztietan biak topatzea arraiz izango den, baina, pixka bat saltxetuta topatuko dituzu han edo hemen. Beste proposamena Idoia, eta hau aldiz asteazkenean Netflixek estrenatuko duen pelikula izango da. Noche de Fuego da tituloa, Tatiana Huezok zuzendu du, eta zinemaldiko Horizontes Latino saien euntzan, eta bertako saio hortako sari nagusia eramantzun. Kansen baita izan zen, eta Uncertain Regard saien, hemengo zinemaldiko New Directors izango zena, hor baita aipamen berezia jasozun. No se muevan. Es venenoso.
No los miren a los ojos. Mam, ¿habló mi papá? No contestó. Mañana le hablamos. Anoche se metieron en una casa. Se llevaron una muchacha. Jennifer Clementen Lady Di eleberrian oinarrituta, eta zuzendari mexikarraren lehen fikziozko obra da. Eta historia kontatzen du, mitxoleta plantazio baten ingurun, dagoen herrixka baten, neska gazteak desagertu egiten dira, eta amek egiten dituzte ezkutatu, eta esan ezagun mutil itxura ematen diete, ia mozten diete, eta jantziekin tapatzen dute neskak diala. Narkoek egiten dituztelako baitu. Pues yo no tengo un quinto. Pues no sé cómo le vas a hacer, pero tienes que mandar a traerla. ¡Quítamelo! Ana, escóndete. Venimos por la niña, madre. Tenemos que irnos de aquí. Wow. Itxura gogorreko filma, ez? Oso gogorra, ez? Bai. Eleberriko protagonistak, oinarrituta hon eleberrin protagonistak esan du, Mexikon gertadakizuken onena neska itxusia izatea da. Eta, pelikulan neska horiek, pixkat, rebelatu egiten dira nolabait, juten dira leku ezkutu eta neskaz jaztera, berez behaiek diana, eta, ez da narkoai buruzko filma, baizik eta narkoan baitan ematen den emakumeen gorputzen gaineko kontrolai buruzko film bat. Eskotan narkoaren gerraren inguruan, edo narko arazoaren inguruan, ez da, violentzia evidentena, ez, azaleratzen da gehien, hildakoak, tiroteoak, balazera deritzotenak, eta bestelakoak, baino, egia da narkoen inguruan, beste giza eskubidurrak eta pilo bat ematen direla. Ez? Aurreko batean aritu ginen Mexikon Chihuahuaren inguruan mundu indigenarengan sortzen duten landatzeko eta droga ekoizteko prozesu horretan behartu egiten dituztela. Emakumen kasua oso dagerikoa, organoen trafikoa, gauza asko guruzatzen dira horrez, eta honek heltzen dio oso gai potoloari bai. Y bailaba chido el muchacho, ¿eh? ¿Quieres intentarlo? Pues yo no tengo un quinto. Pues no sé cómo le vas a hacer, pero tienes que mandar a traerla. Wow, ze gogorra, entzun ditugu trailerrean 3 neskato hizketan eta esaten du batek. Ze uste zuek gertatuko dela gutako bat desagertzen denean? Ez dio galdetzen gutako bat desagertzen bada. Ja, ziurtasunarekin esaten du gutako bat desagertzen denean, zer? Itxura ona. Itxura ona du gogorra, baina ona. Hau barkatu noiz egongo da ikusgai? Asteazkenen, Netflixen. Noche de Fuego asteazkenean Netflixen estrenatuko dena, Tatiana Huesok zuzenduta eta, idoiak aipatu bezala. Zinemaldiko Horizontes Latino saian lehiatu zen, Horizontes saria eskuratu zuen, oso giza eskubide giroko pelikula, asteazkenean estrenatuko dena eta oso gogorra. Gauzak horrelaxe kontatuta. Baina baditugu beste bi proposamen bat geratzen zaigu ez idoia? Ez, beste bi. Bata Spencer eta bestea The Power of the Dog. Zein da bien artean aurrekoarekin kontraste egin egingo duena eta ez dakit batek pixkate gizalarru errexago emango digun edo utziko digun. Spencer igual. Ui, esan diatez ez, Ara. Oso gogorra dela eta jendeak eskatu dula nola esaten da? Trigger warning, esaten inglesez? Edukien gaineko ohar bat bezala? Bai, ohar bat, edukien gaineko ohar bat, orain kontatuko diguzu zeri buruztuan, baina agertzen dira osasun mentalarekiko eta antxietatearekiko eta janariarekiko joera batzuk, eta, Trigger warning eduki buruzko harrak. Osondo. Bai.
Oso ez, idoiak jazuzen dudu, perfecto. Itzuli du barkatu, perfecto. Spencerri helduko diogu, ba? Is she here yet? Not yet, ma'am, no. Hau baita zinemaldine ondakoa da, izan zen zinemaldiko film sorpresa, eta lehenago Veneziako sail ofizialean estrenatu zen. Pablo Larrain txiletarrak zuzendua. Eta, Lady Diana Galeskoaren biopika da. 80ko hamarkada hasierako asteburu baten kontaketa egiten du, zehazki. Windsor etxean igarotako gabon batzuen, Lady Diren azkenetarikoa oporrerietako 3 egun. Eta, 3 egun horietan, kontuatzen da Carlos Printzeakin bere harremanak ez duela funtzionatzen, eta bere burua erregina izateko bide hortatik kanpo edo urruntzen bai. Nik egiten du Lady Diren papera? Kristen Stewart. Ui. Hiru bat esan duzu, Batea, baina ez oso batera. Izan da pixkat. Pixkat kanon. Bai, pixkat. Edo mordente gehiago. Ez dakit. Baina ez da izan batera. Jack Farthing da Charles, eta erregina da Estela Gonet. Gero baita Timothy Spall eta Solly Hawkins ikusi daitezke, hola nabarmenenak. Eta, Larrainekin dako eta figuraz historiko baten zentratzen den bigarren filma da. 2016an Jackie estrenatu zuen. Jackie Kennedyren biopika izan zena. Eta hor baita aukeratzen du zentratzea ez duiten bere bizitza osoan jarraipena, baizik eta egun gutxi batzuna. Jakin kasun, hartzen ditu JFK hil osteko urrengo asteak uste. Eta hemen, gabonetako asteburu bat. Bai, oso biopikak ez diren biopikak, ez? Berez biopikaren egitura tradizionala izango zen pixkat haurtza erotik eta bizitza osoaren nolako kontaketa bat egitea, ez? Edo, bintzat zati zabalago baten, edo. Apostu interesgarria da, ze berez gehienok ezagutzen dugu Lady Diren historia. Interesatu edo ez, izan zen, nazio hartan ezaguna izan zen historio bat. Beraz, badakigu, Lady Gaga, Lady Di gazte ezkondu zela, banandu zirela, Parisen hiltzela, historia badakigu, beraz agian interesgarriagoa da. Benetan sakontzea ez, bere ezagit pentsamendu edo sentimenduetan eta ez historian. Eta oso evidentea izango zen igual, bere bizitako azkeneko egunetan zentratzea, baina hemen egiten du apustua, pixkat bere burun ze pasatzen pixkat aztertzeko. Eta imaginarioan nola badagoen, ez? Lady Diren eriotzaren egoera ura edo kontakizun ura, egun hauek garrantzia berezi hartzen dute, ez? Azkenean ulertzen da, behintzat, bere eriotzaren inguran egon daitezken bertsio, ia konspiranoikoak ere barne hartuta, ze gertatzen zen, ez? Eta ze hausture amantzen hor, gero gertatu zena, akaso azaldezaketenak, istripurik egon ez palitz, ze, badago jende asko ustu duena, Lady Di etzela istripu zil, ez da? Beraz, haustura horrek ere norri batean azalduko luke hori, eta... Eta trailerra ikusita, Kristen Stewartek sekulako papera egiten du. Ze, begira da, eta keinuak, eta oso ondo egiten du. Eta aktore askok egin dute Lady Diren papera, ze, ez da lehenengoa, eta gero gainera orain The Crown telesaia daukagu, The Crown telesaian Emma Corrin ari da Lady Diren papera egiten, eta aktore askok egin dute, eta beti konparatzen dira, ez? Eta nahi iruditu zait, oso ondo izan. Ni enez oso Kristen Stewart zalea, eta Lady Dikin ez da kaia antzekotasunik fizikoki, ez da igual antzekoena izan dena. Ez da batere antzeko esango nuke ez. Baina, ikuste zaio, zuk esan dezuna ez, keinuekin, begiraekin, ikuste zaiola oso landua dakala papera, behintzat. Oida, ez dugu geratu pertsona bat antzazokana, bezik eta pertsona bat
beak ustezuna ondo ingozuna. Adibidez, Natalie Portmanek Jackie Kennedyren kristonantza dauka pelikulan. Eta hemen ematunez, horren apustu indu. Bazken apustua kontatu behar dizuegu. The Power of... Hau zeu esan noiz. Azaroaren 19an, beraz... Ostirala da? Bai. Aretuetan estrenatuko da Spencer. Bueno, kusiko dugu. Oraindik izango da, ez? Lady Diren figura hain izan da garrantzitsua edo hain izan da interesgarria jende askorentzat, oraindik ere horrelako lan batek piztu dezakela, ez? Interesa. Nitzen pentsatzen segulako plana dela. Larun bata Tolosako babarruna eguna eta igandea zinemaretora Spencer ikustea. 20, azarako 20 eta 20. Babarrunan azokaren ingoen festarik ez dago, Baina, ni babarruna jateko gatu nahiz, ezin da? Nola ezin dela? Ustakit. Oie, Lady Di eta babarrunak esaldi, testu inguru berean sartitu zute. Ez dituze babarruna guzaltzen? Han? Egia da. Nun? Inglaterran? Bai. Bueno, potezko baina. Bai. Poteko baina. Bai. English breakfast famaturetan babarruna daude. Bai. Zer gauzak. Beraz, ikusten zondo lotuta babarrunak eta... Zora garri. Igandean, larun batean sobratutako babarrunekin gozaldu, eta gero, Lady ikustera. Bueno, ez dakit, zinema areto itxi batean pertsona asko babarruna jan ostean. Bueno, maskariakin. Egia da. Maskariak badu zerra itxarra, Behin maskaria eta hauaren arteko espazio horretan usain bat kokatzen dela, kostatzen da ateratzea, Bueno. Esan nahi nizuen. Bueno, entzule baixak, hemen ere behartko zenuten zuek edukiaren gaineko oharra. Nazka! Jarraitu ezagun mesedez. Azken proposamena horrein, bai? The Power of the Dog. Hau ere aretuetan estrenatuko da. Esan dut. Ez dut esan. Ez dut. Baina biak barkatu Spencerren egun berdinean eta aretoetan estrenatzen da horrek naztu neu. Ostiralean estrenatuko da aretotan The Power of the Dog. Eta hortik aurrerakoak idoia kontatuko eskizue. Jane Campionek zuzendua, eta ez dakien antzat, Campion izan zen Kansko zuzendari honenan saria irabazizun lehenengo emakumea, eta oain dala oso gutxi arte, bakarra. Aurten batu zaio Julia Ducournau. Zuzendari potentea eta horrekin ja nahiko apustu ona da asteburu honetan ikusteko. I wonder what little lady made these. I did, sir. Venetian ere sariak irabazi ditu Jane Campionek, film berri honekin, eta Donostian Sebastian saria eskuratuzun, LGBT tematika dituzten filmak saritzen dituen saria. Benedict Cumberbatch da anai bat, eta Jesse Plemons bestea, eta biek daukate biak dia rantxo handi baten jabeak. Talako baten, Plemonsen pertsonaiak herriko alargun batekin ezkontza erabakitzen du. Alargun hori Kirsten Dunst da. Eta Cumberbatchek egiten die bizitza oso zaila, familia horri. Bai, anaiai, bere emazte berriai eta semeai. Baino, Cumberbatchen pertsonaia hasiko da atrakzioa sentitzen alargun horren semearekiko. Wow. Beraz, bi anai, bat maite mintzen da alargun batetaz, emakume alargun batetaz, eta beste anaiari horrek graziarik ez diogiden, izoratu nahi ditu, baina hasten da alargun horren, emakume alargun horren, semearen gatik zerbait sentitzen. Wow. Ez da makala, Ez ba. Eta gero esaten zuten goen kale ulertzeko zaila zela. Eta estetikoki ere oso film interesgarria dau, 1900 and nothing. It's a long time. Ate dutenez, Cumberbatchek zalantzak izan zituen filma hoiteko representazio aldetik, bea ez talako kolektiboan parte, eta asko pentsatu zula papera onartu horretik, baina, Jane Campionek zuzenen eskatu ziola behai, eta erabakizula papera hartzea.
eta azkenen, esate dutenez, bere ibilbideko antzezpen honenetakoa egin du pelikula honetan, eta Oskarretako bidean dala komentatzen da. Well, Brother Phil? Bueno, badirudi Montanako estatu batuetan girotutako pelikula dela, estetikoki ere esan da bezala oso interesgarria, baina bada oso Amerikako estatu batuen, estatu tradizional giroan eta landa giroan, kokatutako pelikula. Eta bertan, genero rolen... Maskulinitate toksikoa buruz eta heteronormatibitatea pixkat lantzen duna. Jakineko nuke, zenbat zaldi eta zenbat behi agatzen dien guztira pelikulan, ze trailerren pila bat agatzen dien. Lengo nahi patu genuen, The French Dispatchen 50 arotzera bilizituztela, baina ez dakit honen kredituetan behiak eta zaldiak zehaztuko dizkizuten. Iogan, agian albaitariak. 50 hartzain igual. O hartzainek. Ere, ostiralontarako, aretoetan estrenatuko den filma da. Netflixen koprodukzioa izan du horatzean, eta egunen baten izango duzu aukera plataforma digitaletan ere ikusteko. Abenduaren batetik aurrean Netflixen egongo da baita. Hortxe dauzkazue gure proposamen guztiak, telesaiei dagokienez Epstein's Shadow, Ghislaine Maxwell telesaia, Movistarren aurreko ostiralen estrenatu zena, aurreko ostiralean aretoetan The Sparks Brothersi buruzkoa, eta, Noche de Fuego Netflixen izango da asteazken honetan, ostiralerako aretoetan bi estreinaldi, Spencer eta The Power of the Dog. Eta honekin gukidoia dabila ozkudun agurtu behar dugu. Baina ez oso urrutira, hemen geratzen zara laborategian edo. Hemen geratzen ez. Zue entzuten. Izan da. Dator, gero arte, zuri, entzulei dagokionez, datorren asteleneraz, Aio, eskerrik asko. Aio, idoia. Could break that Satan spell, and as the flames climbed high into the night, to light the sacrificial rite, I saw Satan laughing with delight. The day the music died, he was singing bye bye Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. Them good old boys were drinking whiskey and rye, singing, this'll be the day that I die. This'll be the day that I die. I met a girl who sang the blues, and I asked her for some happy news, but she just smiled and turned away. I went down to the sacred store where I'd heard the music years before, but the man there said the music wouldn't play. And in the streets the children screamed. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Laino ilune, ni oztopatu nahi, pauso bakoitza eman ta ezer ez ikusteko gai. Beldurrek utzi, gaur
Eta musika pixka bat datorren minutuetan, arratsaleko 5:00 hurbiltzeko Neona taldeak aurreko astean atera baitzuen, edo argitaratu baitzuen, kaleratu zuen bere, disko berria izango denaren aurrerapen kantua, entzuten ari zareten Urrun Noa hau. Ez da talde berria, naiz eta oraintxe 2021 sortu den, ze izen berriarekin datoz. Neona gurean izan genuen Natali, bakarlari eta talde izandakoaren eratorritako taldea da. Natali Izagirre eta Isak Arrutiren elkarlanetik abiatu zen, eta 2019an lortu zuten lehenengo diskoa kaleratzea, Garena. Orduzik hainbat kontzertu eman dituzte, Gorka Mendizabal baterian, Andres Insua, Oiana Rodríguez eta aipaturiko biekin, eta azkenean taldearen izakera hori hartuta, talde izakera hori aintzat hartuta, alako, ez dakit, bigarren etapa eraberritu bat sortu dute. Neonaren izenpean lehenengo diskoan estilo ugari jorratuko dituztela aurreratu dute, baina momento zentzuteko daukaguna, hauxe, Urrun Noa. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eguna motel hasi duzula? Guk jarriko diogu erremedioa sendagairik onenarekin. Musikarekin. Astelehenetik ostiralera, 10:00-tik 12:00 musikaria. Bilintz, zineaz jakin nahi ez duzun guzia. Quentin Tarantino, zuzenean, Nobedade bezala. Bai, arira, zuzenin. Egia da ere, bere lehenengo filmak, egon dira aldaketa handiak, bere ustet, violentzia nola jorratzen zuen hasiera baten, eta nola jorratzen duna orain oso ezberdina dela ere. Osea, beti izan da violentoa, baino orain modu oso exageratu, komiko, aspersore,
rolloa erabiltzen du Kill Billatik aurrera, eta irutzen zait Reservoir, Pulp Fiction eta Jackie Brown beste pasta batekoak diala. Daka punto kitsch bat, daka punto bat pop kulturarekin oso lotua, ikusentzunezko aldetik ere bai, oso badaukala oso visuala da, oso kolorista da, eta oso azkarra eta oso mugitua, eta junda urtekin pixkat hori dena lantzen. Eta azkenekoa, adibidez, Beinola Hollywooden edo azkeneko pelikula entzuna, dala, gauza bat baskoz baditu, momentu batzuk, pixkat estanda violento batzuk, baina oso neurtua, eta, bueno, gero dituzu jendeakin, eta pelikularik Tarantinoeskoena, bai. Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Keep calm and bigarren kafea. Arratsaldeko 5:00 segundoak falta dira, zuzenean, Naiz Irratiaren sintonian, eta gu lotara goaz. Bai. Baina lotara, literal, ni gidoia irakurri dut horrelaxe jarri goiurik. 5:00 puntuan jotzerakoan, lotara goaz, eta segundoa besterik ez dira falta, eta bitartean zingo dugu goiuri. Zuek entzun. Bale, orduan lotara goaz ez da literala. Ez. Lotara jongo zarete? Haze susto. Laizter. Baina lotara joan horretik, lotara joateko prestatu behar gara. Bai. Ez da, ez dakit zuek posible zuen. Loak ere preliminarra duzka. Hori da, loak preliminarra duzka. Sexualitateari buruz zenbat forma juntza falta zeigun. Arrazoi, zezin dezu egin bapatean txiz eta lonago. Bueno, nik orain txeberta. Ez, broma da. Zibilizea aste buruan. Jo, zertan. Bueno, ez dakit zertan ibilizean zu, ez dakit zertan ibilidiran gure entzuleak, baina astelena da, eta badakit askok logurea, eukiko duzuela. Behobia Donostia lasterketa osteko nekea, ospakizunen ondorengo motelkeria, euriak sortzen duen nagia, labur bilduz. Astelen burua handia. Bai, ulertzen zaituztego. Horregatik, argiak itzaliko ditugu, volumena pixka bat jaitsi, eta goxo igaroko ditugu datozen minutuak. Bolona, molona, izarre ez dakite, non den zoriona, jasotzi zu... Belaunaldi, ahoz-aho transmititutako goxotasun pilulak dira, sehaska kanta edo lokantak. Erlazio zuzena dute babesarekin. Lehenengo notak entzutearekin bat, amaren besoetara, magalera edo edoskitzearen momentura bidaiatzen dugu. Horregatik, 1928an, Federico García Lorca idazle andaluziarrak Espainiako sehaska kantuei buruzko hitzaldia idatzi eta eman zuen Madrilen. Urrea balio duen lana da. Herrien eta haien zirrikitu garien mapa melodiko eta soziala osatzen duena. Baina bereziki xamurtasuna dariona bazter guztietatik. Espainian zehar egin ditudan ibilaldi guztietan, katedralez, harrilez, harimadun paisaiez nekatu xamar, orainaldi dardarti batean bizi diren elementu bizi, iraunkorren bila hasi nintzen. Minutuak izozten ez diren tokien bila. Dauden infinituen artean, nik bi jarraitu ditut. Kantuak eta gozokiak. Lorcaren ustez, katedral bat bere garaian hiltzatuta dagoen bitartean, kanta bat jauzika dabil bat batean atzotik gaur egunera arte. Melodiaren haizeari esker. Horregatik aztertu zitien 100 sehaska kanta. Eta hitzaldi hartan, lo kanten artean, euskarazkoak apartekoak zirela esan zuen García Lorcak. Europak badu sehaska kanta mota bat, leuna eta monotonoa dena, aurren loaldirako gaitasun guztiak zabaltzen dituena. Gure artean euskaldunek, eskandinaviara bestien lirismo berbera erakusten dute euren sehaska kantekin, xamurtasunez eta sinpletasun atseginez beteta baitaude. Zerua karnasten du isiean
Kresalak busti ditu. Lokantak ez dira aurrak lokartzeko, helduak esna mantentzeko baizik. Hori esan omen zuen Mai hoien artek behin. Eta zerk mantentzen gaitu helduok esna? Gauz askok, baina tartean, beldurrak. Horregatik agian, lokanta asko ilunak dira. Ez doinuan, baina bai hitzetan. Beraz gaurkoan, munduan barrena bidaiatuko dugu, kulunkan sehaska kantuekin. Baretzeko gaua itxasoari lokanta bat iargiak zainduko gaitu egizulo lasai. Idoiak jinko zuaitzak aipatu ditugu, beraz, ziritzen zizue Japoniara juten balin bagara. Ados? Japonian, Itsuki no Komoriuta edo Itsukiren sehaska abestiak daude. Bigarren Mundu Gerraren aurreko mendean, Itsuki herrian, familia aberatsentzako umezain gisa lan egitera bidali zituzten gazteen abestiak dira. Eta letrak honako zerbait dio. Inork ez du malkorik isuriko ni hiltzen naizenean. Soilik kakizua hitzetan dauden txitxarrek negar egingo dute. Horrela, letra gabe ez du hainbesteko beldurra ematen, ez da? Izan ere, entran bezala, lokantak ilunak izaten dira bereziki beraien hitzetan, eta ez doinuetan. Baina jarraitu ezagun. Ez dut uste Mai hontan, Inigo Amaia, Islandiara dakin inor dugunik. Bai? Jarioa izugarria. Ez, broma da. Sonido gutura horiek. Horiek ere hizkuntzaren hurbilketa dira. Esan bezala ez dut uste Mai hontan Islandira dakin inor dugunik, baina hiztegiak gauza ederra dira. Eta nik topatu dut itzulpen bat. Islandira solako zerbait da. Biun banbalo hor dili do. Eta horrela jarraitzen du, baina ez dut jarraituko, ze agian errespetu falta bat da Islandiako gure entzulentzat. Baina, euskeraz esango dizet. Sehaska kulunkatzen ari naiz, laguna loak ardezan, baina kanpoan aurpegi bat dago, leiotik barrura begira. Ze beldurra. Pentsa, zu lo hartzen ari zara, lasai, goixo, eta zure logelako leioan, bapatean, aurpegi bat. Hori ere izango da kulturala, Noski. Baina guzta hobera, Gloes Bala idazleak Icelandic Reviewn herrialdeko sehaska kanten historia luzea aztertu zuen. Eta badirudi herrialdeko sehaska abestirik ederrena Sofdu unga ast min dela. Horren itzulpena izan litzateke loegin nire gazte maitea. Sofdu unga ast min. Hori da. Loegin nire gazte maitea. Oso polita, izena behintzat. Loegin nire gazte maitea, xamurra. Bide lapur bati buruzko antzezlan baterako idatzi zuten abestia. Entzun. Mamma geymir gullin þín, gamla legg og völuskrín. Gizu ezeri buruzkoa dan? Esan bezala ikutu dugu, bide lapur bati buruzko antzezlan baterako idatzi zela hasiera batean, eta orain edatu dela sehaska kanta gisa. Historia nahiko bitxia da. Bide lapur bat dago, eta bide lapurraren emazteak
sehaska kanta hau abesten dio Jaio Berri bati. Aurra ur jauzi batera bota aurretik. Izan ere, emakume honek senarrarekin ihes egin nahi du, eta ihes egiteko, poliziarengatik ihes egiteko, umearekin, ez dakit, nahiko, zailtasunak edukiko dituzte. Beraz, umea ur jauzi batera botatzen du. Zeiru ditzen zaizue? Beldurgarria. Hone bai ematen dola beldurra. Benetako beldurra. Beldurgarria da, baina esaten dute, bozketa bat egin zuten, eta Islandian lokantarik ederrena bezala aukeratu zuten. Ze egia da, doinua eta polita da, eta nik hau entzuten balin badet, ez dakit, lo hartu dezaket. Bai. Baina letra jakin da, ez dakit. Agian lo hartu bai, baina gero amez gaiztuak. Hori ere azte beharko litzateke. Mamma geymir gullin þín. Gaur uinen bestaldean da, Mai Gorostiaga Pozo eta idatzi digu. Sehaska kantak maite ditugu, gora bigarren kulunka. Bueno, esan bezala, abesti honetan monstruak daude, eta monstruak gurasoak dira. Jaio Berria uretara botatzen baitute. Baina beste motatako piztiak izaten dira orokorrean lokanten protagonistak. Maman lit pas là, l'allée, la rivière. Papa lit pas là, l'allée pêcher le crabe. Do, do, ti, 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 maman. Do, do, ti, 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 papa. S'il lit pas dodo. Zea laia, ez da, Maia? Bai. Dantzan ari zinen. Dodo titit, ez dakit, izen kuriosoa da, pailazo baten izena izan ziteken. Bai. Kaixo ni Dodo titit naiz. Ez. Haiti irlako abesti bat da, eta abesti honen arabera, karramarro batek harrapatu egingo zaitu, zure gurasoak kanpoan dauden bitartean. Bai, letra konela dio. Gabon txiki, gabon txiki. Gabon txiki. Hori da. Lo egiten ez baduzu? Lo egiten ez baduzu karramarroak jango zaitu. Ez baduzu lorik egiten karramarroak jan egingo zaitu. Hoi melodia aldatu jazu. Guztiz gaina. Ze fantasia, Maia. Ze gaiztuak zeaten. Osea, barkatuenekien Haitiko musikan adituak zinetenik. Gainigo abestuzu. Hortxe dago bide, Zure ama ez dago hemen merkatura joan da. Reita ez dago hemen errekara joan da. Lo egiten ez baduzu karramarroak jango zaitu. Begira. Beldurrezkoa zan sehaska kanta bat. Oso komikoa geratzen ari zaigu baiet. Txiste bilakatu duzu. Oso. Bueno, Amaia resendegiluz negarrez ari da. Negarrez literalki, osea. Baina karramarroak beldurtze zaitulako, edo... Zuek beldurtzen honek denetarik dauka. Ama joan da, merkatura, aita joan da errekara, beraz bakarrik utzi zaituzte. Hori nahiko beldurgarria da, Jaio Berri bat baldin bazara. Baina, gainera, Jaio Berria izan da, bakarrik zaude etxean, eta lo egiten ez baduzu, karramarroak jan egingo zaitu. Bida. Beldurtu naiz. Baina, bueno. Jo, eske, ume horrek ez du inoiz etxean bakarrik gelditu nahiko? Noski ez. Pentsa Errusian karramarroen ordez, ze, klaro, esan bezala oso kulturala da, eta abesti bakoitzak, kultura eta ohiturei erantzuten die. Errusiako kantetan berriz, 8 batek ohearen ertzetik atera eta basora eramango zaitu. Hori esaten dute. Lo egin, lo, ez gerturatu ohearen ertzera gehiegi, edo 8 gris txikia etorriko da. Eta saietxetik heldu, eta basoko sahatxaren sustraien azpira eramango zaitu.
Amatxo maitea. Beraz, hemen, benetan. Beste beldur bat gehitu dugu. Ja, dagoeneko ez da bakarrik geratzaren beldurra, baizik eta oearen ertzera gerturatzeko beldurra. Ze oearen ertzera gerturatzen bagazara, etorriko da 8 eta basora eramango zaitu. Bai. Hau aztertzekoa da. Eske, gainea, txikitan oso ohikoa da, esku bat oetik ez atera nahi izatea, eta ezakitze, horrelako abestekin, noski inork ez du aterako ez hankik, ez besorik, ez du behiratuko, noski. Aiama. Zuri beldura ematen dizu? Zerk. Edo beldura ematen zizun txikitan eskuak eta hankak ateratzeak? Esango nuke baietz. Ba, agian honengatik da. Agian txikia zinenean, sehaska kanta bat abestu zizuen, eta sehaska kanta horretan... Errusiarra, seguro. Agian errusiarra. Ez, bai. Baina, bueno, ez zala errusiarra izan behar, Ez. Ze aipatu dugu Haitiko karramarroa, aipatu dugu Islandiako urjauziak, eta aipatu ditzakegu Brasilgo kantak, ze Brasilen badago abesti bat, eta Kuka, eleberriko kokodrilo beldurgarri bat aipatzen du, ba omen da, nik ez dut ezagutzen, baina hango liburuetan Kuka, izeneko kokodrilo beldurgarri bat. Bigarren kafearen laborategian Kuka beste goza bada, ez? Bai, beste goza bada. Brasilen, beldurgarria dan eta kokodrilak bezala ezer jaten duen, baina bai, beste zerbait izaten da. Pentsa, han kokodrilo beldurgarri bada, eta, bueno, badute abesti bat, eta abesti ez dut topatu, baina honela omen dio. Isildu zaitez aurtxo, Kuka zure bila dator. Ama lanera joan da, eta aita larrera joan da. Begira hemen ze kuriosoa, Brasil eta Haiti, bi herrialde ezberdin dira, baina bietan, batean ama merkatura, eta aita errekara, eta Brasilen ama lanera, eta aita larrera. Beraz, badaude antzekotasunak abestien artean. Baina, bueno, egin dugu bidaia Japoniatik, Islandiatik, Brasiletik, Haitira joan gara, ez pentsa gu libratze garenik, Hemen Euskal Herrian, sehaska kanta ugari ditugu, eta beldurgarriak baita ere. Txakur handi bat etorriko da, zuk ez badezu egiten lo. Txakur handi bat etorriko da, zuk ez badezu egiten lo. Errusian 8 txikia zen, eta hemen Euskal Herrian txakur handi bat. Lo egiten ez baduzu, zure bila etorriko da. Hau adibide bada, baina badugu beste bat. Bonbolontena adibidez. Hau ere nahiko beldurgarria. Bai. Eta zergatik uste duzu gertatzen dela hau? Santage da giro hartu jot kantu. Hain ez pentsatzen, barkatu, gure infantziako, lokantak oso sinistroak dila denak, zergatik izan diteke, zergatik da hain beldurgarria un negozio batean lokartzear dagoen aur bati abesten diogun kanta? Ez dakit, adibidez izan daiteke, gaua beti lotu izan dugulako iuntasunarekin. Eta iuntasuna beldurrarekin. Eta horrek sehaskako abesti batzuen gai beldurgarriak azaltzen lagun dezake. Historiako sehaska kanta baten lehen erregistroak honela dio. Haurtxo txikia etxe ilunean. Etxe jainko bati buruz hitz egiten du. Haur baten garrasiak aztoratuta umeari ilunki deika. Richard Dumbriek Londreseko Unibertsitateko Ekialde Hurbileko Arkeomusikologiaren nazioarteko kontseiluko zuzendariak 4.000 urte dituen akadia idazkeran taula itzuli zuen. Taula horretan sehaska kanta
hau agertzen zen, esaten denez, historiako lehenengo sehaska kanta. Bere ustetan, gogoan izan behar dugu garai latzak izan zirela. Garai haietan, duela 4.000 urte, bizitza oso merkea zela. Eta baliteke aurrak beldurrean ezteak helduarorako prestatzea, defentsa erreflexioak indartuz. Hala ere, kultura batetik bestera, sehaskako abestiek erlaxagarri edo lasaigarri egiten dituzten ezaugarriak dituztela dio Samuel Mer Harvardko Unibertsitateko musika laborategiko zuzendariak. Hau musika laborategi bada, baina ez gara Harvard. Berak dio, gizakiok ezaugarri unibertsalak antzeman ditzakegula musikan, baita beste kultura batzuetako abestiak entzuten ditugunean ere. Natural History of Song deituriko proiektua egin zuten Harvarden, 29.000 parte hartzailerekin. Hauei 118 abesti entzuteko eskatu zieten, eta bakoitza sailkatzeko. Sailkapena, dantzatzeko abestia, maitasuna abestia, edo sehaska abestia ote zen identifikatzeko eskatu zieten. Ikusi zuten estatistikoki sehaska kantak direla identifikatzeko errezenak. Beste ikerketa batean, Merren laborategiak ikusi zuen haurtxoek beren zaintzaileak abesten ez zituen edo beren kulturakoak ez ziren sehaskako abestiek entzuten zituztenean ere lasaiago sentitzen zirela. Adibidez, guk entzun ditugu, letra jakin gabe, ez dakit, momenturen batean lasaigarriak izan daitezke abesti horiek, naiz eta hizkuntza ez dugun ulertzen. Gainera, Laura Zirelik, Torontoko Unibertsitateko garapenaren psikologiako irakasleak, amaren kantuaren zientzia aztertu zuen. Eta konturatu zen, amek sehaska abestiak abesten zituztenean, estres mailak jaitsi egiten zirela. Ez aurrarenak bakarrik, amarenak ere. Beraz, izan ama edo ez, izan aurrala ez. Jarraitu ezagun sehaska kantekin gozatzen. Guk gozatzen jarraituko dugu, baina musikarekin, hau Mikel Azpituz da, eta Neguko Ibaia izena du Islak disko berriko kantu honek. Eta honekin egingo dugu aurrera. Ari naizia berriro pentsatzen, Neguko Ibaia, aurra, uretara bota, neguan hotza. Horrela, haizu, sehaska kanten letra dira, Jon Lizek esan du, kantu lasaigarriak adibidez, Zutagarren Mari. Nahiago dut, Zutagarren Mari, Islandiako ur jauzetik potako zuen sehaska kanta hori. Aizu, baina aipatu dut lasaigarriak direla. Oso? Horixe. Bostak eta 21 bagoaz aurrera, eta oraindik badugu zer kontatua 6etara bidean bigarren kafearen, 280 gaur. Horrela, zenbaki, borobil xamarra, egokitu zaigu.
Mikel Azpirozen Neguko ibaiari gara entzuten, gozoa, leuna eta lo kantauen tarteari amaiera ezin hobe emateko modukoa, baina giro ere aldatu behar dugu. Keep calm and bigarren kafea. Love me tender, love me sweet. Baina lon jarraituko du. Never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always... Love Me Tenderrek gaurko egunez izan zuen bere estreno mundiala, Elvis Presleyren lehenengo pelikula izan zen, New Yorkeko Paramount zineman. Dagoeneko Elvis Presleyen musika ibilbidea bazen, geldi ezina zen burjauzi baten modukoa. Izan zituen, itzulpen asko, espainolez Amame tiernamente edo Leun maitan azazu, Txilen La mujer robada edo Lapurturiko emakumea, Venezuelan Hermanos y rivales, Anaiak eta Etxaiak, denak oso bestelakoak. Zinemaskopen, Txuri beltzean, Robert Webbek zuzenduta eta 20th Century Foxek jaurtitakoa. Elvis Presleyren debuta izan zen Richard Egan eta Debra Pagettekin batera, eta kuriosoa da, akaso kantuak beste zerbait ekar dezake burura, baina western moduko bada, horrelako musikal giroan murgiltzen dana, eta, bueno, bere estrenua zenez, uste dut dela Elvis Presleyren pelikula bakarra nun bera ez den protagonisten artean kreditu printzipala jasotzen duena. Badirudi asera batean izenak The Reno Brothers izan bartzuela, hortik beste hainbat hizkuntzetan eman dituen itzulpen aukerak, baino dagoeneko entzuten ari garen kantu honek singela izan zen 1,5 milioi aleko salmenta gaindituta zuen Love Me Tender izenarekin, eta esan zuten, wow, hau ez da inoiz gertatu single batekin, eta akaso gauzak beste modu batera planteatu behar dira, eta pelikulari azkenean izen hori eman zioten Love Me Tenderren izena. I need your love and too much. Want the thrill of your tough energy. Baina nik uste dut Elvisek ez zuela Love Me Tender esaldiaren itzulpena ez, beak inglesez hitz egitezu, baina ez zuela oso ondo lertzen. Zer esanea zuen Love Me Tenderrek, ze Elvis Pristilarekin ezkondu zen, baina Pristila bere karateko irakaslearekin maite mindu zen. Eta Pristilak erabaki zuen, beraien harremana bukatzea eta jotea bere irakaslearekin. Orduan, badakizu zer egin zuen Elvisek? Begira, testa egingo dizuet. A, onartu, horrelako gauzak gertatzen direlako, eta harremanak gora beratxoak direlako, eta batzuetan ziklikoak. B, zeriste jarri zen, baina agur esan zion Pristilari. Edo C, ordainpeko hiltzaile bat kontratatu zuen Pristila hil zezan. Seguru C, horrek ezin du izan. C, seguru. Horrela izan zen 3. aukera. Elvisek sikario bat, edo, ordainpeko hiltzaile bat kontratatu zuen, Pristilaren bizitzarekin amaitzeko. Baina badakizu ze gertatu zen? Hiltzaile hark, dirua onartu zuela, baina ez zuela esandakoa bete, eta noski ez zuela Pristila hil. Honek zer egin zion Elvisi?
bueno, esaten dute, batzuk diote, orgiak, ez dakit, sexu festak antolatu zituela, eta, bueno, horregatik sex-simbol bezala ikusten dutela askok, baina ez dezagun ahaztu, bere emaztea hiltzen saiatu zela. Need a stay real close. Please, please, hear me. You're the most. Now you got me started. Don't you leave me broken hearted, 'cause I love you too much. Izue, arratsaldeko 5:33 minutu, Elvis Presleykin nahikoa aritu gara, eta goaz aurrera, gauza gehiagoren bila. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Iepa guziei, pantxix bidart naiz. Eta saiohunek ez du ez bururik ez bustanik izanen. Kaixo jaun Andreok, izan zaitezte ongietorriak beste bat saioaren azkenengo atalera. Satiro nauzue eta pres baldin bazaudete espaziotik azken bidaia egiteragoaz. Arratsaldeon eta ongi etorri naiz irratiko beste bat saioaren atal berri honetara. Eneritz Furiak musikaria naiz. Kaixo, Miñakoiot eta Txiko Tornado gara eta hau beste bat saioaren atal berri bada. Gaurko saioa gure azkenekoa izango da. Eta azkenaldian geroz eta eskasago den zehozeri eskainiko diogu. Askatasuna. Gaiak merezi duen bezain indartsu hasiko gara. Rage Against the Machine. Freedom. Beste bat saioan, Euskal Herriko musikariek egiten dute kantu aukeraketa. Eta oso askeak dira nahi dutena jartzeko. Gabon, eta arratsaldeon Euskal Herria ongietorriak beste behin ere egiaren itsasontzira. Zorionekoak zuek. Arratsaldeon Zakilonel zer moduz ondo? Ez zure ondoan nago, baina bueno, horik enduta nahiko ondo. Astelenetik ostegunera, arratsaldeko 3:00 4:00 eta podcast plataformetan nahi duzunean. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gure hezkuntza bizitzako 10 urtetan, gutxi gorabera, milioika urtetan eman den garapena ikasten dugu. Historiako ikasgaian, eskoletan eta institutuetan, Big Bangaz geroztik zer gertatu den ikasten dugu. Denbora gutxian informazio asko. Horregatik, historiaren inguruan gehiago jakiteko grinak bizitza osoan irauten du gure barnean. Historiak ematen digu gure gaur egungo bizitza, gizartea, sistemak eta harremanak ulertzeko perspektiba eta markoa. Ikasketa prozesu oso bat da historia ulertzea eta ezagutzea. Egungo munduaren izaerari oinarriak ezartzen dizkio eta gizakion baita norbanako bakoitzaren jarrerak eta paperak ulertzen laguntzen digu. Heldutasuna, boterea eta kontzientzia ematen digu historia ezagutzeak, ez soilik egun inguratzen gaituen guztia ulertu eta gertakari guztien artean zubiak eraiki ahal izateko. Guk egiten eta egingo dugunaren inplikazioaz eta garrantziaz arduratzeko etorkizunean eragina dauka.
eta guk denok historia ezagutu dezagun egiten du lan Oiaso Museoak. Aurkikuntzak eta aztarnak, historia, memoria eta jakintzak gordetzen eta erakusten dizkigu. Ikertu, hausnartu eta gizarteari berdina egiteko aukera ematen dio. Gure arbasoak nola bizi ziren jakiteko, beraien bizimodua eta bizipenak zein izan ziren aztertzen ditu gureak ulertu ahal izateko. Honen adibide garbia da, aurten, 21. aldiz antolatu duen Bidasoako zinema arkeologikoaren nazioarteko jaialdia. Munduko leku desberdinetatik datozen filmekin denboran bidaiatu eta aurkikuntza arkeologikoen atzean dauden istorioak ezagutu ahal izango ditugu. Aste honetan zehar, gaurtik larunbatera arte, ikusi ahal izango ditugu film hauek eta informazio gehiago emateko dugu gaurkoan gurekin Aizpea Goenaga, Oiaso Museoko zuzendaria. Ongi etorri, Aizpea. Egunon, Amaia, ze hitz politak esan dituzun, benetan alaxe da, ze politak, zorionak, eta eskerrik asko. Zuri gurekin gaur bideo deiez bada ere, badakigu gaur egun pixkat korapilatxua daukazula. Bai. Eskertzen dizugu. Eta justu oraintxe esan diate, eramango nindutela azkarrago iristeko antzokira, kotxez, eta ataskoa, eta oinez bukatu dut, eta hemen txarrapatu nazu. Zuzenean eta ikusten duenak ikusiko du, Aizpea Goenaga hainbat kaletatik barrena. Hau bai, bizi-bizi. Baina ondo entzuten zaitu Aizpea, beraz... Ze ondo. Bueno, esan dugun bezala, jaialdiaren 21. edizioa da aurtengoa. 21, aiskar esaten da, bino... Bai, urteak dira eta jende askoren lana dago atzean. Guk aurten esaten diogu 21. Ze, lehengo urteko edizioa 20. Nahiko berezia izan zen, ez? Eta horregatik nahi genuen ospatu, 20. urte hori berriz ospatzeko aukera eman, gehi bat gehiago, ez? Eta bat hori, eta urtengo kartela ikusi baduzue, oso alaia da. Ez dauka arkeologiari beti lotzen zaion iluntasun horren kutsurik, ez? Erabat bizia, garbia, urdina eta hondarraren kolorekoa dira. Eta orduan, horrek ere, hori ere esanguratsua da. Bai, esan bezala, aurrekoa berezia izan zen, badakigu pandemia bat izan dugu eta daukagu gure artean, eta online bertsioari eutsi zenioten aurreko urtean. Presentziala ere bai, presentziala ere izan zen, baina zailagoa, etzan erreza izan, jendea beldurtuta zegoen, eta aurten ere ez genekin esaten genuen, udaran, itxuraz ondo ginoa zen, baina inoiz ez dakizu gauzak noiz okertuko diren, ez? Eta horregatik pixka bat, hola segeunden esan nahi, ez oso lasai, ez? Baina, gauzak oso ondo da, antolatu dugun guztia prest daukagu, dena ondo dago, eta oso pozik gaude, bai. Eta aurten ere egingo duzue jaialdi, online jaialdia ere mantenduko duzu, norbait gerturatzen badu, edo? Bai, neurri batean esaten duzu, Irun inguruko jendea Donostitik, Errenteritik, Hendaiatik etor daiteke, baina kasu Gasteizen dago norbaitek esateu, ni gustatuko litzaidake egitako pelikularen bat ikustea edo pelikula guztiak. Eta orduan aukera hori ez dugu utzi nahi, ez? Eta orduan heldu diogu onlineko, nik uste geratzeko etorri dela, ez, bertsio hori, eta oso pozik gaude, ze erantzun oso polita dauka. Eta badakigu gainera jendea oso leku desberdinetatik, baita Hego Ameriketatik ere sartzen dela jaialdira, ez, jaialdira ikustera. Orduan, pozik gaude, bai. Esan duzu, filmak ikusteko aukera izango da. Irakurri dut, zuen webgunean, aurten 66 film jaso dituzuela, ez da? Bai, 67 edo 8, bai, alakon bat, bai. Bai. Azkenean 27 hautatu dira. Nola izaten da prozesu hori? Zuen antolaketa nola izaten da? Oso zaila.
Diskusio handiak eukitzen ditugu, diskusio handiak. Ze oso zaila da, zer lehenesten dugun, ez? Ba, parte zientifikoa, artistikoa, biak batera, ez dakizu, ez? Eta askotan bati asko gustatzen zaio pelikula bat, eta beste bati ez, eta orduan hor lantalde bat gaude, eta denok ikusten ditugu pelikulak, batez ere nik ikusten ditut denak, eta gero daude, bueno, bat taldeak ikusten dituztena, ze pelikula asko dira ikusteko. Eta baten gara pixka bat, taldean gutxienez pelikula bakoitza 3 edo 4 pertsonak ikusten dute, ez? Eta hor poliki joaten gara, bueno, enbutu hori egiten, ez? Destilatu eta filmarik egokienak aukeratzen. Eta gero badago baldintza bat eta da denbora. Claro, 5 egunetan iristen zara edo aldituzu proiektatu, aldituzunak, ezin dituzu nik bazeuden beste 2-3 pelikula sartuko nituzkenak. Baina azkenean denborak pixu handia dauka, ezin dituzu konprimitu gehiago edo ezin dituzu proiekzioak luzatu gaueko 10 arte edo 11 arte, ez? Orduan horrek ere baldintzatzen du, bai. Denborak. Bai, esan dugun bezala, gaur hasi da jaialdia eta larun batean bukatuko da, hau da, 15 izango da jaialdia, eta programazio aldetik planteatu duzue, bueno, ja hasi zineten planteatzen hezkuntza saila goizetan izatea, eta hau da bereziki ikasleentzat duten atala. Bai, eta bira, zehazki, eskoletan askotan ikasten da, bueno, historia edo historia aurreko gaiak, ez? Eta honek eskaintzen diguna, fikabek eskaintzen duena da, zinea eta lenguaje sinematografikoa eta historia uztartzea, edo arkeologia uztartzea. Eta zu sartu zaitezke dokumental baten eskutik, sartu zaitezke indusketa batean, inoiz iritsiko etzinakena, edo ulertu ditzazketzu ikerketa zientifikoak beste modu batera. Orduan, irekitzen dizu begirada, zineak, arkeologiarekiko begirada eta historiarekiko begirada. Eta azkeneko berrirakurketak edo nola iristen zean berrirakurketa horietara. Oso apasionantea da. Eta benetan, kalidadea oso handia da. Orain segon da Juan Zapater da Bilbo Arteko zuzendaria eta berazan epaimaiko burua, ez? Eta berak esaten zuen, ez nekien jaialdi hau existitzen zuenik. Eta benetan esaten zuen, jarri epaimaiaren nazean, zorionak dagoen kalidadea, diversidadea eta erakusten duen guztiagatik. Bera dago, halako batean egindaz superfan gure zinemaldiaren. Eta hori gertatzen da, jendeak ezagutzen duenean benetan fan bihurtzen da, oso zale. Eta, bueno, aipatu dugu ez da, hezkuntza saila ikasleentzat, baina gero arratsaldean. Bai, hezkuntza sailak daukan berezitasuna azpititulatzen ditugula euskerara. Karo, lehen, askoz pelikula gutxiago azpititulatzen ziren, hezkuntza sailan zuen. Espera galdu zaitugu edo galtzen ari gara? Bai. Eta egin dugu ahalegin berezi bat izateko pelikula gehiago. Eta orain daude, gutxienez daude, aurten 10 pelikula, ez? Hezkuntza sailan. Eta ari gara, ahalegin berezi bat egiten, pixka bat lortzeko euskeraz azpititulatuta ongo diren filma gehiago. Eta hori ari gara, ahalegin hori egiten ari gara. Bai, oso pozik gaude, menago zinean. Eta gero arratsaldetan egiten duzue sail nagusia edo, eta hori aurten Xabier Peñalberre adituak ingo ditu filmak aurkeztu eta solasaldiak gidatu. Zer planteatu nahi duzue formato honekin? Bueno, guri asko gustatzen zaiguna da familia, pixkaz gure inguruko familia honek egiten duen lana eta zaletasun hori perpiztea. Xabier Peñalberre etorriko da zuzenean prailaitzeko indusketetatik, berak esatezian bezala, ez daki dutxatzeko denborarik ere emango didan. Eta zu badakizu ze plazerra da neukitzea horrelako
aditu bat, bere mailakoa, pelikulak ikusi eta kolokioa eta solasaldi bat egiteko aukera, eta nahi duenak, galdetzen badiozu Xabierri, pelikulaz aparte Praileaitzi buruz, bueno, kontatuko du dena, ez? Orduan, aukera oso polita da berarekin hitzeteko, bera, gainera oso gizon jantzia da, eta plazer bada bera entzutea, benetan baiet. Aipatu dezu leno Juan Zapater beha izango dela epaimaiaren burua edo. Epaimai internazionala daukazu, Juan Zapater, Adrien Bertou, Laura García, Victoria Peña eta Mertxe Urteagarekin. Izan ere, duela urte batzuk jaialdia bihurtu zelako ere lehiaketa. Bai. Eta lehiaketa hortan 4 sari daude. Dago sari nagusia, epaimaiaren sari nagusia, dago hezkuntza saileko saria, dago arkeolan saria, eta azkenik publikoaren saria daude. Ui, azkenekoa ez dugu entzun? Bueno, nik uste dut dela publikoaren sari berezia, esaten ari dena, ez diegu entzun. Bai. Eta... Orain bai. Listo. Estaldurari gabe geratu da, zinemaretoan. Zinemaretoan sartu zara, izpea, eta hor, estaldurarik ez daukazu. Bueno, izen komentatzen publikoaren sari berezia dagoela. Pelikula hauei bateria agortu egingo zait. Ez daukat bateria gehiago eta egin izan entxufatzen edo, baina sartzen aizenean entxufatzea galtzen diazue jasoko dute sari hau. Eta kobertura. Aber, hemen daukadan. Ez. Bueno, eske ikusten dezue, dabil atzetik aurrera, gaur bertan, orain hasiko direlako ere arratsaldeko txandarekin, eta norbaitek interesa balu, Amaia aroan eskainiko dira pelikulak, Irunen bertan, Oiaso museoan bertan ere, Irunen, Orona Fundazioaren auditoriumean Donostian, eta Donostiako akuariumean ere izango dira emanaldiak. Adibidez, hezkuntza saileko bidasoaldeako ikasleek Irunen ikusi ahal izango dituzte, baina Donostialdekoek ere Donostian ikusiko dituzte filmak. Eta aurten Donostiako akuariumean egingo diren emanaldietan ikusteko zailtasuna duten pertsonentzat ere outsec sistema erabiliko dute, beraz denontzat da zinemaldi hau, eta hori transmititu nahi digute, beraz, benetan plan ederra da. 27 film, solasaldia, daude, nik irakurrit pixkat horrela, egitaragua beraien webgunean daukate, Oiaso museoaren webgunean, eta daude filmak, poloniakoak, frantziakoak, italiakoak, espainiakoak, ezakitzen bat lekut desberdinetakoak dauden, eta batzuk dira adibidez aurrerapen teknologikoaren hildotik hartuta, beste batzuk aurkikuntzaren historioa kontatzen dute, bakoitzaren atzean zer dagon, zelan egiten den, eta benetan anitza izango da, aizpeak berak esan duen bezala. Beraz, esan dugu Juri barkatu. Arkakusok dio, bat dirudi Amarekin elkarrizketa. Pentsatzen dut esaten duela, telefono zarginelako, entzuten diozu, orain ez, eta Amarekin egindako elkarrizketa bat, Arkakusio, ora dirudi badakizu zergatik, gu etxeako mouko galako. Hemen guk gure gonbidatuak familia balira bezala tratatzen ditugulako. Beraz, hala da. Etxeako modukoak gehala, esan iztuen Goiurik. Izan dut? Bideriagatik dio Arkakusok. Eta ibiltzen zeolako, hoxe. So won't you walk with me for a little while? Bueno, gure entzulei gustatzen zaien kantua agurtzeko aukeratu dugun. Saio agurtzeko aukeratu dugun kantua. Ze bada ordua etxera joateko eta horregatik aukeratu dugu
Journey Home. Oh, think I heard your ghost. Well, the world says goodbye to one of its. Bia, ze hona gean, Dio Arkakuxo, atxalde animatu diazue. Ze ona. Ez da gutxi Arkakuxo, ze... Gu bagaude astelen pixkatekin eta ez dakitola inorrasko animatzeko moduan. Igual entretenitzeko, atxaldeko konpainia egiteko, atxalde pasa egiteko, baino, hola, animatu, ez bia zondo, baizu. Gu guste baino, bixigo gode horren. Ze jatorra gehan, Bueno, entzulek, agurtu bartzaituztegu, dagoneko gertu ditugu larratxaleko 6ak eta gure lankidek ere hartu behar diote lekuko agorko programazioari. Akizu ze pasa zeiten gaurko programakin? Ze pasa zeizu, Amaia, kontei guztu neska, hai, ama. Zer? Siesta baino askarago pasa zeitela. Amaia Resendegiluz, poeta. Bai, egia esan bai, Gatorren astelen arte. Aio. Goiuri Zeizalandia, lotara, baina bihar goizean, ez dakit, atxaldea mintzan lauetarako hemen behar dezu. Inigoren goizean juguna izjatera. Jatera? Eta gero, kontatuko dizuet arratsaldean. Ui, amo. Kursalera. Gastronomikara. Horixe, arratsaleko lauetan hemen izango gara, naiz irratiaren sintonian bigarren kafean plazer baduzue, ondo eta bestela, ez ondo, zen nahi du esatea. Think I heard your ghost. Freight Train Fox izen, Journey Home honekin, bagoaz, izan ondo, bihar arte, aio. And it's gone. I miss this the most. Yeah, the world says goodbye to one of its own. And I wish you well on your journey home. In the autumn breeze, everything can change. A brief but sweet farewell is all that I can make. All alone and drunk beside your grave. Well, the world says goodbye to one of its own. I'll blink and it's gone. I miss this the most. Yeah, the world says goodbye to one of its own. And I wish you well on your journey home. Well, the world says goodbye to one of its own. I'll blink and it's gone. Well, I miss this the most. Yeah, the world says goodbye to one of its own. And I wish you well on your journey home. Yeah, I wish you well on your journey home. Keep calm and bigarren kafea.